Bueno, gaur bertan aurkezten dugu Durangoko azokan, areto nagusian, eta gaur bertan baita ere Labetik atera berria den Euskarri berria da pitzatu liburua. Aspaldi honen daramagun lerroaren beste adibide bat, ez? IPS batez ere, ez? 40 urte hauetan zerbait eman izan badio garrantzia, beti izan da errealitate konplexu edo ezberdinei aurre egiteko edo interpretatzen jakiteko erramintak sortzeari edo behintzat ahalik eta jendeginari eskuragarri jartzea, ez? Pitzatu liburuak jasotzen dau gazte mugimenduetan eta ernai barruan ere bai, baina eremu ezberdinetan gazte botereari buruzko hausnarketa bat, osea gazte mugimenduen praktikari buruzko hausnarketa bat, ulertute Euskal Herrian fase politiko eta testu inguru aldatzen da nenien bebai, gazte mugimenduetan agertzen diela forma berriak, pizten diela eztabaida batzuk eta ematen ari diela modu berdinean, baina deskonektatuta. Eta orduan lanaren helburua pizkat hausnarketa horiek hartzea, ernai barruan garatu genituen momentu baten, gero IPS-ekin elkarlanean ere bai, eta liburuzkak dakarrena da pizkat hausnarketa horren bateratze bat, ez borobiltze bat, porque ez da guztiz itxia, baina bai bateratze bat lanean jarraitu ahal izateko. Orduan, edukiari dagokionez, abiatzen da testu inguruaren azterketa txiki batetik, gehiago kokatzeko nondik hitz egiten dugun, Euskal Herrian gazte mugimenduen praktika beti egon delako oso lotuta testu inguruari eta Euskal Herriaren askapen burrukari, eta orduan pizkat hori abiapuntu bezala kokatzeko. Gero heldu botereari buruz hitz egiten dugu edo definitzen saiatzen gara, eta azken zatian sartzen da pizkat aztertzen mapa antzeko bat ze aspektutan jarduten duten gazte mugimenduek. Osea, nola egiten dieten aurre bizi baldintzen prekarizazioari, zen nolako bizi ereduak lantzen, jorratzen edo azaltzen dituzten, plano materialean zen nolako alternatiba gorpuzten diren, plano ideologikoan zen nolako ideiak lantzen dituzten, nola elkarharremantzen diren. Baina bai bilatzen bat genuen hausnarketarako tresna bat izatekoa, patxadaz eta taldean eztabaidatu ahal izatekoa, eta pizkat iraunkorra dena, zuzenean liburuaren edo liburuzkaren formatura jo genuen. Agian ikusentzunezkoak edo bestelako formato batzuk momentukoagokoak dira. Eta liburuzka zentzu horretan iraunkorragoa, eduki alduzu talde baten, egin aldituzu eztabaida batzuk, idatzi alduzu bertan eta eztabaida hori osatu. Eta guretzako liburu forma bat badu ere, ez dago bapere itxia. Gustatuko litzaiduke honek ibilbide gehiago bat izatea. Eta benetan gustatuko genuke horrela, IPS-ek orduan bere bokazioa, 40 urtetan biziraun duen bokazio horreri helduko ziola, ez? Pentsamendu kritikoa, ezagutza, eztabaidarako euskarri bat izatea, eta horregaz etorkizunari begirako, eraldaketarako bitarteko bat izatea, ez? Espero dezagun pitzatuk horretarako baitere ekarpentsu bat bihurtzea, ez? Esan dakoa, guretzako, Durangoko azoka beti izan da, ez dakit ez, gure plazaratzerako lehen plaza, ez? Estimo handia sordotzegu Durangoko azokak ordezkatzen duenari eta orduen gu baitere asko urteko produkzio asko lehen eskaparatea esan dezagun hor jartzen dugu. Baina guretzako ibilbide ez dakit luze, baina bai haratagoko bati erantzun gureko jortzen, ez? Gure partetik behintzat eskuragarri egongo da ahalik eta leku guztienetan, liburutegietan, gure ekimenetan, internet bidez baitere gure web horreti baitere eskura izango da, eta asmoa daukaguna da IPS eta ernai elkarlanean, Durangoko azoka eta gero horrelako eztabaida aurkezpen espazio batzuk sortzea, tresnaren erabilgarritasunaren lekuko bihurtzeko eta aldi berdinan baitere fisikoki eskuragarri izateko modu bat bihurtzeko, ez? Espero dezagun egin dugun gaur bertan atera dugunan tirada agortzea lehen bailen eta beste berri baten bila jotzea, baina ez ja egin dugun produkzioarekin, baizik eta produkzio horrekin sortu dugun eztabaidaren bilduma bihurtze aldera, ez? Eta gazte boteretze horren espresio berri bat edo bihurtzeko
bitartekoa eta pitzatzen jarraitzea, ez? Eta orduen guretzako alik eta ibilbide egin izatea sintoma hona izango da eta esandakoa, ez? Ekarpen baten lekukotza bihurtuko genuke.